Azken egunera arte loteria erosten, Donostiako Aldezarrean, Narrikakaleko administrazioan lanez gainezka egon dira San Tomas egunean Gabonetako dezimoak saltzen. Bilboko azkarretan erosle gutxiago dabil, oraindik falta zaion zenbakia lortu nahian. Por favor, el 2014. 2014 zenbakirik ez da geratzen estatu osoan. Este año muy bien, se ha notado un incremento de las ventas. Aurten salmentak oso ondo joan direla, iaz baino gehiago saldu dutela, esan digu Asun Azkarretak administrazioko titularrak. Euskal Herrian bizkaitarra dira Gabonetan gehien jokatzen dutenak. Aurten 89 euro biztanleko. Gipuzkoan 59 euro, 53 Araban eta ia 53 Nafarroan. Pues igual más de 100.000 pesetas. Pues unos 100 euros. Iaz bezala, sari potoloa Euskal Herrira etortzea da guztien ametsa. Arrasaten erori zen sortea 2013an. Bizkaira 13 aldiz etorri da, 11 aldiz Gipuzkoara, 4 Nafarroara eta Arabara 3 baino ez. Aurten ere, Madriletik saririk etorriko zaigun zain gaude bitartean, giroa berotzen hasi dira batzuk. 50.807, 4 millones de euros.